Eta gaurko erreportajean betiko ikastolaren inguruan hitz egingo dugu, izan ere hainbat proiektu jarriko dituzten martxan eta hori dela eta joan den asteburuan jai polita antolatu zuten bertan. Jai giro horretan murgildu zen gure lankide Nagore Uriarte, Gabon, Nagore. Gabon, Sara. Konta iguzu, zer ikusi zenuen bertan? Bai, kontua da, betiko ikastola dela ibilbide luzeko ikastola bat, eta orduan hainbat proiektu eta helburu berritu dituzte, eta erronka berri guzti horiei aurre egin ahal izateko, ikastolako azpiegiturak berritu dituzte, eta itxura edo egitura berri hori ospatzeko, eta helburu berri guzti horiei ere aurre egiteko, jaia ospatu zuten aurreko zapatu honetan, larunbatean, eta guk ezin izan genuen jai horretan egon, baina egon ginen aurreko egun batean ikusten zelan antolatzen zuten jaia, umeek zelan egiten zuten dantza, eta zer espero genuen jai horretan, zer aurkituko genuen jai horretan. Jai horretarako prestatzen ari ziren haurrak, ezta? Hori da. Eta bestalde, badaude berritasunik proiektu honetan, betiko ikastolak esan dugu martxan jarriko dituela hainbat proiektu, bada aurrerapenen bat? Ez, batez be, gero eta umeek gehiago euskaldunduko dituztela, eta besterik gabe, betiko proiektuekin ere aurrera egingo dutela gauzak, gero eta gehiago hobetuz. Oso ondo, Nagore, mila esker, hauxe da gure gaurko erreportajea, betiko ikastola. Trabaz beteriko bide luzea zeharkatu behar izan dute ikastolek euskara zabaldu ahal izateko. Asko izan dira gainditu beharreko oztopoak, ezkutuan ere aritu behar izan dira urte askotan, frankismoaren garaian alegia. Baina oztopo guztien gainetik aurrera egitea lortu dute eta gero eta proiektu gehiago jartzen dituzte martxan geure hizkuntza zabaltzeko. Horixe da Leioako betiko ikastolaren kasua, azken honek umeak euskalduntzeko prozesuan hainbat eta hainbat proiektu jarri dituelarik martxan. Lan handia, baina baita emaitzak ospatzeko jai handia ere. Izan ere, igaro den zapatu honetan betiko ikastolak jai handia egin zuen ume eta gurasoekin batera, jolastokia, musika eta kolorez estaliz. Guk saioak ikusteko aukera izan genuen. Ikastolak bere izaera euskaldun eta euskaltzalea mantentzen badu ere, helburu eta proiektuak estreinatzen ditu une oro, eta beraz, ekimen eta ideia berri guzti horiei aterpe eman nahi izan die, horretarako ikastolak bere mugak gainditu dituelarik zentzu guztietan gainera, baita fisikoan ere. Izan ere, azpiegiturak berritu ditu, martxan jarri nahi dituzten proiektu berritzaile guztiei leku zabalagoa eskaintzeko. Ospatzen ari garena da, gure berregituratze ikastolaren, gure azpiegitura guztiak, berriro, osatu dugu, eta, 10 urteko prozesua eta gero, eta, hori ospatzen dugu, ezta? Eraikina guztiz osatuta, eta ikastola gora egin den heinean gure azpiegiturak ere gora egin dute, eta zapatuko jaietan jaian hori ospatuko dugu. Ikusten duzun moduan badago horra frontoi bat, eta hemen, ez zegoena. Orain bi edifizio hauen artean, estalpe hau dago, eta hor ikusten den berri hori piso berri bat. Ondela 10, 15 urte hemen 145 ume geratu ziren publifikazio garaiak eta gero, eta ja datorren urtean 500 izango gara. Beraz, hazkunde horrek behar zuen, tamainako azpiegiturak, eta azkenean, hori da egin duguna. Lehen, estalperik ez zegoen, eta ikasleak, patiotan, euri egunetan, gitxi zirenean, genuken hor barruko patio bat, baina gaur egun kopuru handi hauekin, jolastokiak eta txiki geratuta eusen. Orduan, lehenengo frontoiekin, beharrak bete zen zien, baina gaur egun, bi edifizioaren estalpe hauen behar izan dugu, danak, jolas orduetan eta gainera euri egunetan Euskal Herrian hainbeste euri egiten dozkule, babes bat eta jolastoki, duin bat izateko. Urteak daroaguz guk. Eusko Jaurlaritzak martxan jarri nahi duen hiru hizkuntzatako hezkuntza eredua heltzear dagoela, iritzi kontrajarriak aurki daitezke kalean. Batzuk, umeek ingelesa, euskara eta gaztelania ikastearen aldekoak dira, eta beste batzuek berriz, eredu hau euskararen kalterako izango dela uste dute. Eskola publikoetan eredu hau berria izango bada ere, ikastola askotan, betiko ikastolan adibidez, aspaldi ezarri zuten hezkuntza eredu hau. Guk bai egiten dugu 4 urtetik hasi eta ingelesa ematen dugu, eleanitz proiektu batetan barruan gaudelako, eta ingelesa benetan barneratzen dute, ze DBH-en ja ikasleak ez bakarrik ingelesa baizik ikasgaia dituzte ingelesez. Beraz, 16 urteekin ikasleak urtetzen dira. Benetan, euskara maila onarekin, erdera jakinda noski, eta ingelesa ere gai dira ikasgai bat emoteko ingelesez. 16 urterekin, gure ikasle guztiak. Egia esan da, diot, guretzat, bueno, ikastolen momentorako, gu betidanik eleanitz proiektua izan dugu, beraz horretan daramagu 20 urte. Eta gainera gure proiektuan argi eta garbi azpimarratu behar duguna dela euskera ardatz nagusia dela. Hala ere, argi daukate euskerak beti izango duela lehentasuna. Zalantzarik gabe, euskalduntzea da lehenengo pausoa. Eta lehenengo helburua eta lehenengo xedea. Euskera eta nik azpimarratuko nuke euskal kultura, dinot. Lehen, azpiegiturataz egon garan berbetan, guk askotan azpimarratzen duguna, frontoi bat egiten duzunean ez da bakarrik, horren atzean badago euskal kultura, horren atzean ere badago euskal curriculuma eta, bueno, euskal pilota, bere garrantzia badu ere. Nik askotan esaten dut, frontoi bat egiten duzunean badakizu 10 metro egin behar baduzu, polikirolegia egiten duzunean agian 5-6 metrorekin aski duzu. Frontoi bat egitea apostu bat da. Orduan guk egin dugun apostua. Askotan esaten duguna da, gure helburu nagusia dela euskalduntzea. Azken finean, eduki dezakezu euskalduntzeko, euskara ikasteko sistemarik hoberena, lortu dezakezu umeak hiztunak izatea, baina euskalduntzea beste zeo zer gehiago da, ezta? Eta horretarako guretzat ezinbestekoa da euskal curriculuma. Euskararekin bakarrik ez duzu euskalduntzen. Sortzen duzuna da euskal hiztunak. Orduan, guretzat apostu nagusia da euskal curriculuma. Bereganatzea hemengo giroa, hemengo gauzak, bai. Ikastolan euskara ikastea gauza bat da, baina beste bat da kalean ere euskaraz egitea. Hortaz, zentzu horretan, umeak kontzientziatzeko lan handia dago egiteke eta hori jakin badakite betiko ikastolan. Badaukagu, hizkuntza proiektu bat eta euskeraz bizi proiektua, eta, ez eremu kurrikularrean, baizik eta ez kurrikularrean beste arlo batzutan ere, kontzientzia hori sar, sentsibilizazio eta kanpainak egiten ditugu, mundu guztiari 100%ak, senti dezan, premia hori eta euskalduntzeko. Euskara ikastolatik at atera eta eguneroko bizitzan erabiltzea. Horixe da Koldo Tellituren ustez ikastolen gaur egungo erronka nagusia. Hau da, euskara eremu akademikotik, eremu formaletik alegia, eremu ez formalera zabaltzea eta argi dauka horretarako ekintza ezberdinak gara daitezkela. Hori bai, borroka horretan ez daude bakarrik. Lagun asko baitaude bidea elkarrekin egiten, elkartasuna une eta ekimen askotan agerian geratzen delarik. Heltzear dagoen ibilaldia dugu horren adibide, ikastolen aldeko jai honek era guztietako lagunak biltzen baititu gure hizkuntza bultzatzen duten ikastolei bultzada emateko helburuaz. Guretzat apostu izugarria da, gainera, ikastola hemen, bultzatzen da, grabaketan ikusi duzun moduan abesti bat landu dena jaiarako ibilaldiaren abestia da. Eta gero gainera nola da gure jaia eta guztion artean egindako jaia bat, hemengo guraso asko joango dira hara lanera, beraz, bueno, guretzat ikastola guztientzat ibilaldi bat da postu guztiona. Badago ikastola bat antolatzen duena, kasu honetan Bermeoko Elizalde ikastola, baino Bizkaian danok gurea moduan sentitzen dugu apostu hori eta horregatik, ba, bueno, ahal den moduan, ba, horretan parte hartzen dugu. Hemen, bazoaz orain bulegora ikusiko duzu ibilaldiaren erropak, ibilaldiaren zozketa, osea, ibilaldiaren gauza guztiak. Eta geletan ere, ba, ibilaldiak ateratzen duen C D-a lantzen da, beraz, girotze izugarria dago ibilaldia begira eta, bueno, eguraldi hau badago, suposatzen dugu, ba, sekulako exitoa izango dela, bai. Orain, ikastolen lanari bultzada emateko jaiak ospatzen badira ere, gauzak ez dira beti horrelakoak izan, bidea oraindik ere luzea bada ere, une honetan behintzat helmuga ikus daitekeelako, baina ezin da ahaztu beste garai batzuetan berriz, bidea oztopoz beteta zegoela. Frankismoaz ari gara, zalantza barik garai latzak ikastolentzat. Bueno, <laughs> ni ume moduan bizi izan nituen, eta bai, aitaren eta amaren aldetik daukadan transmisioa, ni frankismoaren garaian hazi nintzen, eta bai, ba oso garai gogorra, claro, han bai izan dana militantzia, ezkutuan ibiltzea, gu biltzen garenean, nire sasoiko jendea ikastoletan ibilitakoa, danak beti komentatzen dugu, gogoratzen duzu inspektorea zetorrenean, nola atara behar zan Francoren argazkia, kruzifijoa eta guzti hori, ba, bai, haiek ziren oso garai gogorrak, ezta? Eta nik uste dut garai hartan egindako apostua, bueno, hori errepika ezina dela, ezta, gaur egunean, baina, bueno, ba, jende bat garai hartan euskara, euskal kultura eta euskal hezkuntzaren inguruan sekulako sinismena eduki zuen eta horren ondorioz, ba, gaur egunean guk hemen gaude, baina bai, nik gogoratzen dut hori. Gogoratzen dudana da inspektorea, hori eta holako gauzak bai, oso barruan daukaguz. Ni berriz, hasi nintzen lanean Franco hil da gero. Eta garai hartan ez zegoen materialik, eta geu ibiltzen ginen itzultzen gaur egun, ba, bueno, urte asko pasau dira, lan asko egin dugu, federazioak eta irakasleok, eta materiala daukagu, ja eginda, nahiz eta, ba, erronka berriei beti eta lege berriei eta orain euskal curriculumari egokitu behar berriro materiala, gainera konpetentziak hain lantzean hasi behar gara, beraz, beti egokitu behar dugu, baina ja materiala badituguz eta infrastruktura bat ere badago, non, bueno, material horiek frogatu eta balidatu egiten ditugu zen, baina badago, ez lehen bezala, ez geneukela euskera, ero, euskeraz matematikako libururik eta geu ibili behar izaten ginela itzultzen.